Ander Elosek 17 urte kirolari profesionala izan ondotik, piraguista profesionala hain zuzen ere, erretiroa hartuko duela iragarri du. Gaur berarekin gaude hemen eta bere ibilbide profesionalaren inguruko balorazioa edo eginen digu berak zuzenean. Kaixo, Ander, zer moduz? Kaixo, oso ondo, mentxego. Bueno, erretiroa hartu zura iragarri duzu, ez dakit horrek lasaitasuna eman dizun edo alderantzizkoa izan den? Bai, bueno, esan barragat nik erabakia hartua nuela, ez aurretik. Aurtengo denboraldi honetan, azken denboraldi honetan ikusi nuen momentua zela eta nik erabakia aurretik hartua nuen. Egia da, iragarri, orain duela gutxi iragarri dudala, baina esan barrago, erabakia hartua zegoela eta parteotatik egia esan nahiko lasai. Aipatu dugu, 17 urtez izan zarela piraguista profesionala. Horrelako ibilbide izan eta gero erretiro hartzea, ez da erabakia nazta izan, emez? Beti da zaila, ez? Hainbeste urtez kirol mundu honetan ibilita gero, lehiaketa mundu honetan ibilita gero, erabaki hartzea, hau da, gauza bat erabat etetea beti da zaila, ez? Baina beste aldetik esan bezala, ez? Aurtengo azken denboraldi honetan ikusten nuen zaila egiten ari zitzala segitzea eta ikusten nuen jan pixo bat nire burua bortxatzen ari nintzela, ez? Eta orduan esan barra dago, naiz eta beti zaila den erabaki hauek hartzea, niri nahiko natural iritsi zait eta nik uste dut momentu egokia zela hau, eta naiz eta pixa bat, beldur hori izan, ez, bizitza berri bati hasiera emateko, nik uste dut momentua iritsi zela, eta alde hortatik ez da hain zaila izan, ez, momentua egokia zela. Aipatu dugu, 17 urtez izan zarela profesionala, baina pentsatzen dut, piragua onduan, urte gehiago daramatzazula. Noiz hasi zinen, zein izan zen piraguarekin izan zen nuen lehendabiziko kontaktu hori? Bueno, ni Irundarri izan da, hemen badakagu klube oso handi bat, ez, Santiagotarra kluba, eta ni bertan hasi nintzen, izango nituen, ezagit, 10 bat urte, 10 bat urte, eta hasi nintzen, oinarrizko ikastaroak egiten, eta hasieran esan barrago, besterik gabe, aur guztia bezala, ez, etortzen nintzen, ondo pasatzen nulako, lagunak hemen egin ditulako, eta besterik gabe, horrela, beste aurra bezala, ez, gero egia da, denbora pasatzen denean, lehiatzen hasten zara, gehiago gustatzen zaizu, hasieran astean bitan etortzen zen, gero pixa gehiago, eta nahi gabe nolabait bukatu dut mundu honetan hainbat urtez. Nahi gabe erranduzun bezala, 17 urte eman dituzu profesional mailan. Nola izan zen profesional mailara pasatze hori, edo ze aldaketa suposatu zuen zure bizia? Ez zen pauso bat izan horrela, ez? Besterik gabe, 16-17 urte nitula, lehenengo lehiaketa internazionetan hasi nintzen, baina oraindik ez profesional ez ezer, besterik gabe deitu ninduten parte hartzeko, eta, nintzen gaizkin moldatzen, ez? Eta gero, 18 urte nitula, seniorretan ere, aukera izan nuen du mailako lehiaketa gorenetan parte hartzeko, baina esan bezala, ez, izan da oso gauza naturala, ez, pixkanaka hobetzen nindoan, eta lehiaketa garrantzitsuagotan parte hartzeko aukera ematen ziaten, eta izan da pauso txikiz, iritsi zelekura, ez, orduan. Nire beti izate dut gauzan oso naturala izan zela, eta ez nula erabaki handirik hartu behar izan, ez, gauzak iritsi zaizkit, eta alde horretatik ikusten, esan nuke, zorti hori eduki dudala, ez, gauzak natural iritsi zaizkialako, eta oso prozesu lasaia izalako nolabait esaten.
Aipatu duzu, Europako eta munduko txapelketetan izan zara, bertan lan ona eginez, emaitza onak lortuz, dominak lortuz, baina badago, horre garrantzitsu bat, zure ibilbide profesionalean erranin genuke, edo, bitzat hartzeko bertze gauza agitz garrantzitsu bat, dela, lau Olinpiar jokotan egon zarela, ez? Ezakit hori zuk ere hori hartzen duzun zure ibilbide profesionalean gauzarik edo momenturik garrantzitsuena? Ez da garrantzitsuena, baina bai esan guratxunetako bat izan daiteke, ez? Gure kirolan bintzat, Joko Olimpikoa dira lehiaketa jolako duari gabe garrantzitsuena. Oso berezia dira, 4 urtean behin egiten direlako, eta gainera sailkapena bera nahiko zaila delako, ez? Herrialde bakoitzetik bakarra dijoa, horrek eskatzen du, prozesu selektibo asko pasatu behar izatea bertan klasifikatzeko, eta beti da berezia sailkatzea bera, ez? Eta nire kasuan, aukera izan dut lautan parte hartzeko, horrek lautan parte hartu izanak esan nahi du, kirol ibilbide oso luzea dudala, ez? Eta ez garrantzitsuena ez nuke esango, baina aipagarrietako abitza ez? Gainera, 4 Joko Olimpikoak bakoitzak izan ditu bere berezitasunak, ez? 4 leku ezberdinetan, 4 kultura ezberdin ezagutu ahal izan ditu, eta egia esan, oso alde horretatik oso zortu eguna sentitzen dure burua. Lehendabizikoak 2008an izan ziren Pekinak. Nola jaso zenuen horren berri, ez? Edo aukerak eta hori, zu izaren zenela operatua parte hartzeko. Ez desetxat, ez desetxat, edo, horra izan zen. Ez da, sorpresa esan dut, ni maila honean egoen, eta besterik gabe, esan barrago oso galtzea itzela, eta besterik gabe enula pentsatzen helburu oso zehatzetan, ez? Ni besterik gabe ni goratzu dut oso zentratuan egola entrenatzean eta hobetzean, ez? Eta gauzak ez dut esango nahi gabe iritsi zirenik, baina geneukan sailkapen prozesu bat, bazuen kriterio batzuk Joko Olimpikoetan parte hartzeko, eta esan barrago urte horretan emaitza ona lortu nitula, eta prozesu horretan onena izan nintzen eta sailkatzea lortu nuen, ez? Egia esan Ibanekien aukera banitula, baina egon era bat zentratua horretan, ez? Ibanekin hobetzeko oraindik neukala bidea handia, eta ni horretan egon zentratua. Gero, sailkatzea lortu nula, eta egia esan oso Joko Olimpiko bereziak izan ziren Beijingoak, baina hori ez, beti sailkapen bakoitzak ekarri, beti izan da prozesu bat, eta esan barra dago, 2008koa, prozesu oso berezia izan zela, lehenengoa direlako, gaina oso gaztea itzelako, eta hori ez, egia esan, jende askoentzako sorpresa izan zen, ez ezaguna nintzelako eta, baina nik aldibera manekin, maila ona nuela, eta horre, egoteko, aukera banitula. Eta, gero, bertze 3 etorri dira, bertze 3 Joko Olimpiko. Hori galdetu nizun, sensazio berak dire lehendabizikun edo 2., 3., 4., edo ilusio bera pizten da, edo, nolabait errateko ez dut erran nahi ohitura bilakatzen dela, ez? Baina nolabait erran, zuk bertze sensazio batzuk dituzu. Bai eta ez, lehenengoak beti dira berezia, lehenengoa direlako, ez? Gaina ez duz, lehiaketa oso berezia da orokorrean, kirol askotako kirolaria bat biltzen gara leku berean, ez? Eta horrek oso berezia egiten du lehiaketa, baina beste aldetik, ez duk esango lehenengoak berezia direni bestea baino, ez? Azkenean, dena dakate gauza berezi bat, xarma berezi bat, lehiaketa berezko xarma hori dutelako, eta egia esan
ilusio aldetik lauak izan dira oso bereziak bakoitza bere horretan, eta nuke esango bata bestea baino bereziago izan den. Eta aipatu duzu zerbait, pino, nola da egunerokotasuna olinpiar joko batzuetan, ez? Kirolari moduan, nola da han egotea bertze hainbat kirolari tartean, gainera kirolari ezagunak gehienetan, nola da sensazio hori, ez? Zure burua ikustea horretan, mundu horretan, barrenean? Kirol aldetik esan barrago ez dakala, hau da, egunerokotasun horretan ez daka gauza beretzik, ez? Egia esan kirolari bakoitza gainera badakigu zertara joan garen, horretara ez, lehiaketa horretara, orduan ikusten duzu, jende guztia dagoela oso zentratua bere hortan, ez? Eta alde hortatik ez daka beste berezitasun handirik. Egia da, gero berezitasuna dakarrela ze jende dagoen, ez? Jende asko biltzen gara leku berean, kirola askotako jende eta jende asko, eta ikusten duzu, telebistan lau urtetan telebistan ikusi duzu jende famatu edo kirolari famatu hori, ikuste duzu, hor dagoela zure ondoan gozaltzen, ez? Eta horrek, egia esan, atraktibo hori ere, erakargarri hori badu, ez? Kirol askotako eta jende mota askotako, kirol mota askotako jende hori ikustea, ez? Eta berezia da, egia esan, leku edo, ni bizitutako lehiaketa berexena dudari gabe. Aipatu dugu baita, hor egoteko ez, sailkatze prozesu baten parte bilakatzen zara, prestaketa batzuk behar dituzuk. Pentsatzen fisikoki, alde batetik presio bat egonen dela ez, horrean ezekoz, mentalki edo, nola ze ondorio ditu edo ze eragin du sailkatze prozesu horrek edo bertan egoteko nahi horrek ez bakarrik fisikoki, baita mentalki ere. Gogorra da, batez ere sailkatze prozesu horretan denboraldi osoa jokatzen duzulako, ez? Eta gure kirolean adibidez badakigu errorea oso ohikoa dela, baina aldi beran badakigu ahalik eta gutxien egin ditugula gure emaitzarik edo gure errendimendurik onena lortzeko, ez? Eta jakinik bereziki joko olimpikotarako kirolari bakarrik duela plaza, momentuak ez dira errexak, ez? Tentsio handia duzu, gauzak garbi dituzu, badakizu zure punturik onenean zaudela, baina ere badakizu edozer lehiaketan edozer gauza gertatu daitekeela eta kanpoan deritu zaitezkela, ez naiz eta favoritoa izan. Baina, alde hortatik, azkenean ikoi mailako kirola horrela eta deno dakigu horrela dela, ez? Horrekin azkenean presio horreta ohituta gaude, lehiaketa askotan jasaten dugulako presio hori eta azkenean ohitutzen zara eta badakizu normala dela eta normalizatzen duzu. Eta nik horrek eskarmentuak ere ematen dizu, ez, puntu bat, ez, olako prozesuak eta hobeto kudeatzeko, eta nik hori askotan esaten duan, ez, urtetan askotan ikasten duzuna da hori, ez, presioa hor dagoela, egongo dela beti, eta horrekin bizitzen, eta horrek ere egiten zaitu kirolari hobea, noski. Pentsatzen dut hor, momentu horietan edo, jasotzen duzun babesa, zure ingurukoen babesa, garrantzitsua dela. Gainera, uste dut, munduan barna ibili zarela, baina etxera bueltatzea ere gustuko duzula, ez? Etxekoekin egotea, eta nolabait errateko, handak lurrean edukitzea ere, garrantzitsua dela, ez? Hori uste duzu? Bai, noski, beti, hauza ezinbestekoa da, zure gertuko jendea, babes hori jasotzea, ez?
beti da garrantzitsua, hau da, familiak eta lagunek nola, nola animatzen zaituzten ikustea, ez? Animatu baino, nola ondo, zure mailarik onena emateko, garrantzitsua da, ikustea edo jasotzea, gertuko jendea, onartzen dula edo zure bizi modu hori batzutan esan barrago ez dela erresa, ez? Ordu asko dira gauza hortan, askotan ekonomikoki ere ez dira egoerarik onenak, baina beste aldetik nire kasuan adioz nik beti ikusi dute babesa handia bai familien aldetik, bai lagunen aldetik, eta alde horrek beti emate dizu lasaitasun hori, ez? Gero lehiaketetan eta mailarik onena emateko, ez? Eta samarra gago, alde hortatik beti izan duala zorte handiko izan ez zela. Bai, babes hori ez, etxekoen babesa igual izan da zure ibilbide profesionalean garrantzitsuenetariko bat? Bai, izan daiteke baietz. Ez daki garrantzitsuena, baina nik ze hori ondo asko sumatu dala, bai, izan behar da. Eta, horrela balorazio bat egiteko ez, zure ibilbide profesionalean. Orokorrean, balorazio positibo bat eginen zenuke 17 urte hauetan guztietan ez, bizitu duzuna eta lortu duzunaren. Ni bai, momentu onak egon dira, txarrak ere, garaipen gutxi batzu lortu ditut, porrotak askoz ere gehiago, baina azkenean hainbeste denbora segondu naiz da, beretan gustatu zedalako ibilbide hau eta beretan gozatu dalako, ez? Eta azkenean ni bera, nire nortasuna ere, mundu horretan sortu da, esan darra dago, ez? Nire bizitza erdia egin dute goi mailako lehiaketan, piraguismoan gehiago, esan dago, horregatik nik esatu dute, ni naizena naiz, klub honetan sartu gintzelako, ez 10 urte nituen, eta egia esan balorazioa beti da positiboa, ez? Oroitzapen asko ditut, lagun asko egin ditut mundu honetan, ez dakat, enuke ez zer aldatuko. Eta erranetzen iguke zein izan den, zure profesional bizi honetatik gauzarik edo bizi izan duzun egoerarik onena? Eta okerrena handi berean, bi estremoiek, ez? Zein izan da zure piragua munduan bizi momenturik onena, ez? Zuri zoriontasuna eman dizuna, eta bertzadetik zein izan da okerrena, egon non Joe Brand. Onena zaila da esatea, momentu asko daudelako, ez? Anekdota asko tortzezki burura, bizipen asko, gero lehiaketetan lortutako garaipenak ere, baina oso zaila egiten zein geratzea bat, ez? Batez ere geratzen naiz, da, klitxea da, baina alaxe da, ez? Azkenean egindako laguna eta bizitutako gauzekin, ez? Oroitzapen asko ditut, baina batez ere gogoratzen ditudan gauza dira kiroletik kanpo gertatu direnak, ez? Azkenean bizitza da eta kirola, nire kasuan gauza garrantzitsu bat izan da, baina gero gogoratzen dituzun gauzak ez dira garaipenak eta dominak, ez? Gogoratzen dituzu gertatutako gauza, egindako lagunak, anekdota txikiak eta ni batez ere gelditzen naiz horrekin. Kirol ibilbide honetan, gertatu diren gauzatxo hiekin. Orain ezin dizut bat esan, asko dienelako eta ez da nielako. 17 urteren ondotik ez da. Baina, gauza asko daude kontatzeko, idatziteke liburu bat, hori. Bai. Eta okerrena, bai? Okerrena, ez dakit, azkenean momentu txarrak egondu dira, baina beti pentsatu dut, nire kasuan bintzat, momentu honak beti izan direla
gehiago, hori eta askoz ere itartxo, ez? Oda, momentu txar bat, esateko, ez daiteke, 2018an eduki nula hola baiteko gainberatxo bat, eta horre erabaki nula entrenatzeari guztia, hilabete pare batez egon nintzen entrenatu gabe, baina gero ikusi nuen etzela benetako agurra eta benetan kirola oraindik gustatzen zitzaidan eta berriro entrenamenduari ekitea erabaki nuen eta hori izan zen nolabait pixa bat momentu txarrena bat esateko, baina bestela esan barra erraten. Momentu horrak izan direla askoz ere gehiago eta askoz ere ikastxoa. Eta, orain erretiroa hartuko duzu. Bertigoa ematen du, amildegi hortara ez, nolabait errateko jartzea zure burua hor, ez? Etetea zure ibilbide profesionala, eta bertze gozetan sartzea, baina azkenien zure bizia izan da, eta hori da, bertigoa ematen du ez, erabaki hori hartzeak? Bertigoa pixka bat igual baina egia esan nik erabakia esan bezala iritsi zait oso natural eta nik uste dute momentu egokia zela eta egin beharreko pausua zera ez. Eta alde hortatik bertigo handirik ez dut, egia da orain bizitza berri bat hasteko edo irekize dela nolabait. Eta orain jende edo persona arruntak egiten dutena egita tokatuko zait, ez? Egia da oraindik ez daukadala ezer buruan, hau da, ezin dizuet ezer aipatu, nik ere ez dakidalako, baina esan barraka, ilusio handiakin nagoela eta aurrera egiteko gogotxo. Hori da galdetu behar nizula, ez? Ze plan dituzu etorkizunerako, oraindik ere ez duzu argi, baina pesatzen dut pirauak tartetxoren bat izanen dula oraindik ere zure bizian, ez? Bai, hau aipatuta hainbat aldiz, piraguista hau da, lehiaketa edo goi mailako lehiaketa utziko dudala, baina piraguista izatea jarraituko dala, ez? Etorriko naiz doizuenka piraguan ibiltzera, egia da orain arte eduki dudan disiplina hori gabe, baina piraguat disfrutatzeari ez diot utziko, hori seguru. Eta, bukatzeko egin nahi nizun galdera bat, egia da, elkarrizketa hauetan amnitzetan aipatzen dugu, ze garrantzitsua denez gure eskualdeko klub guztietan eta kirol guztietan, baina batez ere gure eskualdean arrobiak duen garrantzia ez, azkenin etorkizunera begira, klubak mantentzen dute atana da ez, eta guztiek zaindu beharreko zerbait. Zure bertako parte izan zinen, 10 urtetan hasi zinen Piraguan, eta zerbait ongi egin izanen zuten, zu 17 urtez, kirolari profesionala izateko, lau olimpiar jokoetan egoteko. Orain bertan, elkarrizketa hau ikusten ari diren gaztetxoei edo zuzendua, batez ere igual Piraguan, gehiagoak izanen direlako, zu nolabait erreferente moduan edukiko zaituztelako, zerrenen zemieke gaztetxoriei Piraguan hasten ari diren momentu horretan, edo pauso bat gehiago ematen ari diren momentu horretan, edo bertze kiroletan ere, banio du, Baina hori, ze aholku emanen zeniok edo, ze gustatu izan ditzaizuke zuri jasotzea momentu horretak? Nik esango nike, gazte eta hasten diren ziei, besterik gabe, lehenengo dela eatzea, disfrutatzea. Ez gehiegi, tematzea lehiaketarekin edo emaitzari lortzarekin, baizik eta besterik gabe disfrutatzea eta disfrutatze prozesu horretan ikastea, batez ere ikastea ikastea gauza arlo guztitan, ikasketetan baita ere noski, baina kasu honetan ikastea Piraguan ibiltzen. Horrela gozatzen da batez ere, eta ikuste dut Piragua probatzen duten jende gehienari gustatzen zaiola, eta asko disfrutatzen den kirol bat dela, eta batez ere bere kasuan aur bizitan
oso gauza gratifikantea da, ba, nola, hasieran nola, egunez egun nola hobetzen duzu, nola zure gaitasun horiek handitzen diren piragua gainean ibiltzeko, eta nola azkenean disfrutatu daiteken gainean piragua batekin, ez? Eta ni batez ere aurrei esaten diet hori, ez? Besterik gabe, etorri daitezela klubera, proba dezatela piragua, eta seguro gustatuko zaela, eta disfrutatu dezatela ahalik eta gehien, eta gero lehiaketan hasten badira, edo emaitzaren bat baldin baute, bueno, lasai ibiltzeko eta iritsiko direla, baina batez ere disfrutatzea eta hori dela garrantzitsua. Ederki, bueno, nekin botatuko dugu, mila esker, gurekin egoteagatik Ander, zure segi disfrutatzen, eta, bueno, zorte hon, bizi berri honetan. Mila esker zuek.